Bertze klub haunitz bezala, Bidasoa 21 taldeak ere denboraldi berria hasi du, eta dagoeneko bi lehiaketa izan dituzte, eta gainera emaitza honekin itzuli dira berriz ere Irunera. Hain zuzen ere, gaur Ainhoa eta Libekin gaude, biak parte hartu dute lehiaketa horietan, eta beraiek kontatuko digute nola joan diren. Kaixo, arratsaldeon, zer moduz? Ondo. Kaixo, ondo. Oso ondo juntzen, izan bi txapelketa izan dugu. Lehenengo izan da Euskadiko kopa izan du, nik ez nun asko parte hartu nun probat bakarrik, pero nahi oso ondo atazian, zui... Ni 3 proetan parte hartu nintzen, eta oso ondo joan ziren. Hain txentorgak gazteienetik, nekatuak gaude, pero gure emaitzak nahi asko gustatzen dizkit, sartu ga final eta arratsaldean indugu igeri, eta hobetu ditugu gure markak, orduan, poza asko mandigu hoi, eta oso ondo. Denboraldi hasteko emaitza ezin hobeak, ez? Pentsatzen dut aurretik prestatu izanen dituzuela lehiaketa hauek, eta emaitza horiekin eta marka berriak lortuta bueltatzea, garrantzitsua da, hasiera batean, ez? Denboraldi hasiera hori neurtzeko. Bai, irailean egiten dugu fisiko, gimnasioa eta korrika egitea joaten gira, eta gero urtarrian hasten gira piztinan eta entrenatzen uran, eta denboraldia orain hasteko emaitzak oso onak izan dira bai. Zain dugu konpetizio batzuk ezagin importantiak, liga batzuk, eta horri ez da kusten zure marka, ze etxezu egiten zure probak, eta ez da importantia, ez da garrantzitsua orduan. Importante den kompetizio batean, guztia, denborak onak oain, poza mateigu eta urrengo kompetizioako gogo gehiago. Pentsatzen dut, lehen lehiaketa horiek erran dituzuenak, ez direla hain garrantzitsuak ez denboraldiko emaitzentzat, baina sentsazioak pixkat lortzeko eta ikusteko ez, nola hasten altzareten benetan lehiaketetan. Liga horietan hartzen dugu gure ez diren probak, normalen ez dugun egiten probak eta pixkat ikusiko zentzatzuak eta gero importanten direnak gure probak hartzen dugu eta benetan ikusten dugu nola da bilgan. Beti hartzen da zerbait ez duzula egiten normalean, edo ez darela hainona, ikusteko hobetzen duzun entrenamenduekin, eta gero orain hasten geha bakoitza bere probekin, zer gustatzen zaio hori egiten, eta ikusten nola gauden, hobeto gure proba espezifiko horietan. Hori da, orain benetako lehiaketa hasi duzue, bakoitza errandu zuen bezala zuen modalitatean, eta, lehen emaitzak oso onak, ez dakit urrengo lehiaketetara begira, urrengo asteburuetara begira eta zer duzuen hor garrantzitsua edo, pixkatez, horren inguruan lanean zabiltzatela? Pertsonalki naiz begiratzen Euskadiko txapelketa eta gero dago neguko Espainia txapelketa dela oso garrantzitsua eta hori prestatzen ari gira. Ni dakat 15 honetan Espainiako kopan kompetizioa, eta hori behiratzen nahi naiz, saiatuko naiz hobetzen nire marka, baina gero Libe bezala Euskadiko eta Gipuzkoako txapelketak prestatu nahi ditut, eta gero dakago Espainiakoa negukoa egin dugula erreleboaren minima, orduan joango gera oso pozik gabe, baina gero nire markak ere hobetu nahi ditut eta minima egitea nire markak nire prueba hori igeri ahal izateko Espainiako kompetizioan. Eta horretarako prestaketa bereziak eginen dituzu, pentsatzen dut hasiera batean irailean orokorra izan daitekela, eta gero bakoitzak bere prestaketa zehatzak egiten dituzuela, ez? Orain ari gara egiten, pixkat orokorra, eta gero hasiko gira egiten pixkat fuerteagoa, eta gero txapelketak baino lehen pixkat intentsitatea behitzuko dugu, eta hori preskatzeko eta ondo iristeko. Beha da iten du espalda, bizkar, eta nire mariposa, eta orduan bakoitzak bere entrenamendu bat daka, behar egiten duenean gauza beste bat, ezin dugu berdina egin, ze nire estiloak igual gehiago nekatzen du, eta berea beste modu bat da, orduan egun horietan desberdina da, gauza ezberdinak landu behar ditugu, bakoitza behar duenerako. Orduan,
Ederki, mila esker biei gurekin egoteagatik eta kontatzeagatik ez nola joan den denboraldi hasiera hau. Zorte hon, hurrengo zuen erronketan eta izanen gara berriz ere zuekin. Zuei, eskerrik asko. Hemen ditugu Maite eta Lide ere gurekin, beraiek ere parte hartu dute azken asteburuetako lehiaketetan eta zer moduz joan da zuentzat, pentsatze dut ere, orokorrean ongi ez, emaitza onak zuek ere? Bai, oso pozik gaude, temporada hasieran ez genuen espero marka oso onak itia edo gure marketara hainbeste gerturatzea zen nola hasiera den, oraindik ez gaude temporada bukaeran uztaila bukaera inguruan egotengan forma berdinean. Baina, egia esan kategoria aldaketa auki dugu aurten eta entrenamenduak aldaketa batzuk izan dituzte eta gaina gimnasioak bai ordu gehiago hasiga sartzen eta orduan horrekin eta berrikuntzekin ikusi dugu hobekuntza bat eta orduan oso pozik gaude hasiera ona izan dugulako. Bai, orain gehiago entrenatzen hasi garenez, hobekuntza asko eduki dugu eta hori oso nada zegatik. Geroago marka hobeagoak egingo ditugula esan dut. Aipatu dugun bezala, garrantzitsua da, ez, denboraldi hasieran emaitza onak lortzea, batez ere, aipatu duzuen bezala, aldaketak dituzuenean, ez, bai zuen entrenamenduetan, lan egiteko moduan, aldaketak daudenean, horri ongi erantzutea eta emaitza onak jasotzea pentsatze dut garrantzizkoa dela, ez, hurrengo erronketarako aipatu duzuen bezala. Bai, nik uste gehiemat balio digula hobekuntza hauekin izanak bain, guregan konfiantza gehiago lortzeko eta igual ja Espainiako txapelketai begira, Libekta esan duten bezala udaberrian izaten dela, gure buruakin lasaiago juteko eta ikusteko prest gaudela eta motibatzeko ez, esateko entrenamendua indugunak emaitza daka, islatzen da indugun lan guztia eta postasuna sortzeizu horrek. Bai, zegatik, baita ere orain teknika gehiago ikusten ari dugunez, hori azkarrago juteko ere laguntzen du. Zeren orain dago gautela saiago eta aldagara zentratu gehiago gauza horretan. Hori da. Eta, ezakit hurrengo asteburuetara begira zuek ere, Libe eta Ainoak bezala, helburu berak dituzuen, edo bertze lehiaketa batzuk edo dituzuen burutan. Bai, nire hemendik 15 egunetara terrasara goaz, Kopa de Espainiara, eta gehien hortan zentratuta gaude, gelditzen dien 2 aste hauetan ahalik eta gehien hobetzeko, teknikako xetasun batzuk hobetzeko, eta hortan zentratuta, eta ekipuantzat ahalik eta punto gehien lortzen saiatuko ga Espainia mailan posizion batean gelditzeko. Nik ez naiz joaten Espainiako kopara, baina Gipuzkoako eta Euskadiko txapelketak ditudanez bertan saiatuko naiz neguko beste minima batzuk egiten eta horrela. Ederki, zorte hon zuei ere hurrengo erronketan eta segi horrela lanean eta emaitza onak ekartzen, guretzat ere pozgarria baita. Eskerrik asko.